Kua, kua, kua. Ipuin hasiko da. Shhh. Aurkitu zaitut, wombat txiki. Wombat txiki ezkutaketetara jolasean zebilen, Untxi eta koalarekin. Aurkitu zaitut, wombat txiki, esan zuen koalak. Orain, gure txanda da. Guk ezkutatuko gara eta zuk bilatu behar gaituzu, wombat txiki, esan zion untxiak. Orduan, koalak eta untxiak ezkutatzera joan ziren, baina wombat txiki ere ezkutatu nahi zuen. Untxiak eta koalak zain eta zain egon ziren denbora luzez, eta gainera isil-isilik egotea erabaki zuten. Eta halaxe ere egin zuen wombat txikik. Berriro hasiko gara, esan zuen koalak barrezka. A ber, wombat txiki, 10 arte zenbatu behar duzu, eta orduan gu aurkitu behar gaituzu. Orduan, wombat txikik begiak estali eta 2, 10, esan zuen. Ez, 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 wombat txiki, horrela ez da zenbatu behar. Beitu, 10 lore zenbatuko dituzu, eta orduan gu aurkitzera etorri behar zara. Esan zuen untxik eta koalak ezkutatzera zihoazen bitartean. 1, hasi zen wombat txiki. Eta ingurura begira hasi zen lore gehiago zenbatzeko. 2, 3, 4... Mendixka gora joan zen korrika, lore guztiak zenbatuz. Baina ez zen konturatu hodei gris bat eguzkiaren aurrean jarri zela. Ez zen konturatu ezta ilundu egin zela zerua. Eta ez zen ezta konturatu haizeak zuhaitzak astintzen zituela. 10, banoa, esan zuen wombat txikik. Baina non dago koala ta untxia? Bat batean, wombat txiki bakar bakarrik ikusi zuen bere burua. Galdu naiz, non dago? Esan zuen. Xir, xir. Euri tantak hasi ziren erortzen hodei txiki eta ilun batetik. Eta ere, wombat txikiren begi batetik malkoak isurtzen hasi ziren. Baina eguzkia ez zen luzaro ezkututa egon, ez da wombat txikik ere. Eta bat-batean, a ze perretxiko dardartia. Aurkitu zaitut wombat txiki, esan zuen bere amak. A zer arteki bizkorra! Jauzi, jauzi, putzu, putzu, esan zuen untxik. Ta wombat txiki, poz-pozik zebilela, plisti-plasta handiak egiten zituen etxerako bidean. Eta katu, katu, ipuina bukatu.